Kaixo, bideo honetan beroketa bat egingo dugu, bale? Beroketa honen helburua da gorputza prestatzea, gero intentsitate handiko entrenamendu bat egiteko, bale? 13 ariketa egingo ditugu eta 2 buelta emango dizkiogu zirkuituari, bale? Ariketak egiterakoan ez ditugu errepikapenak egingo, denborarekin jolastuko dugu baizik, bale? Ez ditugu 10-15 errepikapen ariketa bakoitzatik egingo dugu denbora bat. Zenbatekoa izango da, ariketa bakoitzarekin 30 segundo, eta gero edukiko dugu 10 segundo atxeden. 30 segundo horietan, helburua ez da ahalik eta errepikapen gehiago egitea, bale? Beroketa honetan, helburua da, lasai, mantso, ondo egitea, mugimenduak kontrolatu, bale? Hasiko gea ariketarekin. Lehenengoa izango da sentadilla bat, baina gero behian egingo dugu gorputza enburra lateralki okertu. Eskuak bularraren kontra, oinak aldakien sorbaten antzera, eta egingo dugu sentadilla, mugimendua kontrolatuta, eta behian gorputza lateralki okertu, buelta, eta igo. Berri dugu sentadilla, eta orain bestaldera, behian gaude, enborra okertu, buelta, eta igo. Beste bat. Behera, okertu lateralki, buelta, eta igo. Hoi izango ditzateke, lehenengo ariketa, lehen esan dudana. Ikusten duzue, erritmoa lasaia da. Ez naiz saiatzen errepikapen asko egiten. Saiatzen naiz ondo egiten, bale? Horrela egun berzarete, 30 segundu. 30 segundu egin da gero, izango ditzateke 10 segundu atxeten eta bigarren ariketarekin. Bigarren ariketan, azten gea orekan. Txiko gea, oinarrizko hanka izango da eskubira. Eta orekan gaude. Hemen jarriko nahi sobeto. Zein behar dugu? Zankada bat eta besoak aurrera eraman. Bueltatzerakoan, orekan gehatzen dira. Besoak aurrera, zankada, eta buelta. Denbora guztian, 30 segunduak, eskubian oinarrituta. Gero kontrakoa egingo dugu, gero eskerrakoarekin. Horrela gongo ginateke, 30 segundu. Urrengo ariketa korea pixka bat lantzeko. Jarriko gea, posizioa, plantxa, eskuetan, horrela beto. Horrela ikusi guztu beto. Plantxa, eskuetan, oinarrituta. Lau mugimendu egin baretugu. Lehenengo, esku bat, kontrako sorbaldara. Bat, bestea, hanka ireki, itxi, hanka ireki, eta itxi. Modia lauak. Bat, bi, hiru, eta lau. Eta horrela, 30 segunduak gogoratu, plantzan posizioan, denbora guztian, zabela, ondo ez dut lagun behar da. Hemen, gaizkinago, bale? Hemen, ondo. Denbora guztian, ez dutu zabela. Laugarrena, lehen egin dugu zankada eskubian oinarrituta, orain egingo dugu zankada eskerrean oinarrituta. Orekan, zankada, besoak aurrera, eta buelta. Ikusten duzue, lehenengo ariketan eta hontan, abiadura mantsoa, mugimenduak kontrolatzen. Ja egin dugu, bat biru, laugarrena, bosgarrena berriro, pixka bat abdominalak lantzeko. Natzileko gutxitea, hauz gora etzanda. Lau mugimendu egin behar dira, Lehenengo, sorbaldak eta hankak altzatu batea. Hankak ireki, itxi, eta dena, bera. Lau mugimendu. Bat,
bi, hiru, eta lau. Beti gotzerakoan, indarraz da egiten besoekin, bale? Indarraz, zapelarekin. Behatzen daude bakarrik burua heltzeko. Bat, bi, hiru, eta lau. Eta beti egon behar da lekua kokotxa eta bularraren artean. Hemen, gaizki nago. Bale? Venga, mozgoaz. Beste bat. Berriro. Zankada. Beti emango dugu eskubia aurrera. Baina eskerreko eskuarekin ikutu behar dago eskubiko hankak. Hendikan, zankada. Hementxe, bukatzen da, bale? Eta huelta. Gerria biratu behar da. Hor, beste besoakin tira egiten dugu. Eta huelta. Asko errepikatuko dut. Helburua, ez da errepikapen ariketa gehiago egin mantxo egitea. Horrela, 30 segundu. Beste bat, berriro, kore. Plantxan, eskuetan, oinarrituta. Eta zegin behar dugu. Esku batekin, kontrako txorkatia jun. Iristen bagea ez da zer gertatzen, baina gutxinez gidatu. Eskubiarekin, ezkerreko txorkatillera. Plantxako posizioa ondo mantendu. Ez da aldera. Horrela, 30 segundu. Zankada berriro egin dugu eskubia goratu aurrera eramaten, ezkerra eramango dugu aurrera, orduan eskubia goian. Zankada, hementxe. Kontrako txolkatia ikutzen eta bestea gora tiratzen du. Eta vuelta. Eta vuelta. Horrela, 30 segundu. Jarraitzen dugu ariketarekin, orain bat atzeko aldea lantzeko. Ingo dugu zubia, baina hanka batean oinarrituta. Oinarrituko ea, eskubiko hankan, ezkerra luzatuta eta bi besoak erlajatuta. Vale? Egingo dugu puentea, baina batera, ezkerreko hanka eta eskubiko besoa mugitu. Hau da. Eta vuelta. Eta vuelta. Mugimendua mantxo, gidatzen, vale? Azkar eta presakin ibili gabe. Hogeita 10 segundu. Egin da gero, aldatzen dugu ariketa. Hontan, oreka sartuko da, asko, bestetan baino gehiago, eskubian oinarrituta, ezkerreko besoarekin ikutu behar dugu, eskubiko txorkatila. Bera, ikutu, eta vuelta. Ikutu, eta vuelta. Beste ikuspuntu, hendik. Oreka asko sartzen da. Hale? Haletzen dugu, iaia bukatzea egea, girorik eta geratzen zaizkigu. Hurrengoan, berriro, kore eta pixka bat flexibilitatea. Hasierako posizioa, plantxa, eskuetan oinarrituta. Gogoratu, plantxaren posizioa, hemen, ondo gaude, hemen oso gaizki, min hartzeko modukoa. Hemen, gaizki gaude, ipurdia gora dejoa, baina min ez dugu hartuko, bale? Posizionena, hemen txe. Zein behar dugu, eskubiko belauna, zubiko hanka bargatu aurra eraman, eta eskubiko besoa, lekin, denboraren rotazio bat egitea. Buelta, eta bestaldea. Hontan, txandakatzen dugu behar, bale? Beti,
Plantxaren posizioa, galdu gabe. Alde bat, eta beste. Jarraitzen dugu, lehen egin dugu zubia, eskubia oinarrituta, orain ezkerrean. Zubia egiten dugu, zubia altxatu, eta baita eskubiko hanka eta ezkerreko besoa. Eta bera. Vale? Eta lehen gugueta bukatzeko, hirugarren ariketa, berri errepikatuko dugu orekarena. Lehen egin dugu eskubia oinarrituta, orain ezkerrean eskubia gora, eta gora. Beste bat. Eta gora. Beste ikuspuntua. Gora beste bat, azkena. Vale? Horrela, egin ditugu 13 ariketak. Buelta bakarra egin dugu, vale? Baina beroketa betetzeko, 2 buelta eman behar zaizkigu. 2 buelta, ariketa bakoitzean gogoratu 30 segundu lan, 10 segundu atzeden. Horrela, 2 buelta egin arte. Beroketaren denbora izango dira 17 minutu inguru, vale? Gero ja, gorputza biko zuen prest, lehen esan duguna, intensitate handiko entrenamendu bat egiteko. Bueno, gero arte. Kaixo berriro, lehen agurtu naiz eta astu zaita osa bat esatea. Agian denok dakizuen, baina baskare gomendagarria da esatea. Nola ebiltzen geha, 30 segundu lan, 10 segundu atseden, hori programatzeko badaude doaineko aplikazioak, mobilean jeisteko. Bakizue, Play Store, jarri eta hor agertuko dira aukerak. Bueno, orain bai, gero arte.